Paola Sorrentino. Baldintzekin ados bago, sinatu eta txuriko zerbitzari berria izango aiz. Azkozkatzeaz bada aurreratuko diru pixka bat, mesedez. Botikaren atzeko aldean, ate bat zabaldu dute. Salatu ingo ditut oraintxe. Irekin hitzekin eginat. Bakarka, kaskago gorra gero. Ez ninan espero barkatzia, baina bere horretan ustea. Baina nola ba? Hobe bai, beste norbaitetara joizan. Hartara, ez nindunan antzu, txiko. Eta Kandida, badaki gurea, noiz irten da kartzelatik. Oso horrero zabete denok, zertatzen dut. Alizia ez dago pixka da nahastuta gainera. Ez du ezer gogoratzen. Zerbait esan beharko genioke. Medikoek ez dut esaten dute. Horren da Alizia bere kabuz konturatzen. Baina, ez dizute zer esan? Mitzelen errua izan zen. Lasai, mesedez, Ai, Alizia, mesedez! Ai, ama, laguntza! Zure aitak, zure ama nahita hiltzuela uste duzu? Ez dut uste. Zerbait galdu duen? Hemen zegoela, ustenian. Zer baina? Egunerokoa, nola zailkatu sentimenduak, ordenatu burua, nola gobernatu bihotza. Ahaztu egin behar dut. Ahaztu. Mehatxu arrotz bat sentitzen dut. Norbait zelatan baneuka bezala. Etxe honetan ez gaudago bakarrik. Gauza txar bat gertatuko da. Seguru nago. Gertatuko da eta beldur naiz. Zer baina.